Y a continuación tenemos la presentación. Ondoren, The Phoenix Journey ingurumen politiken eta gizarteratze politiken koprodukziorako ikaskuntza prozesua izenburua duen aurkezpena entzungo dugu. Besteak beste, Medtown proiektuaren barruko baliabide pedagogiko bat aurkeztuko digute. Orain, proiektu hori Europar Batasuneko NICBC Med programan txertatzen da, Mediterraneoko kostaldeko 14 lurralderen arteko lankidetzarako, eta garapen jasangarria eta arlo horretan partaidetza berrikuntza eta inklusio handiagoa lortzea du helburu. Proiektua aurkezteko Georgia Caravangeli dugu gure artean, Medtown Mediterraneoko lankidetza proiektuaren zuzendaria eta koordinatzailea, eta CPPen dihardu 2019tik ona. Orduan, Greziatik Espainiara aldatu zen. 2020an ekonomia alternatibo eta solidarioko sareko nazioarteko gaietarako sailburu hautatu zuten. Nazioarteko harremanetan, garapen ekonomikoan eta eskualdekoan prestakuntza akademiko sendoa du Georgiak eta Europako lankidetza proiektuetan lan egiten du. Hainbat herrialdetan interesa duten alderdi askotako proiektuak koordinatzen ditu. Networkingerako eta ekonomia alternatiboaren garapenerako aholkulari gisa, ekonomia sozial eta solidarioari buruzko lankidetza ikerketa proiektuetan parte hartu du. Ez bakarrik Georgia, Jose Maria Ruiz Berriz ere hementxe dugu, bakearen aldeko lankidetza batzarreko zuzendaritza taldearen zati bat, edo parte da. Hoi urtetik gorako esperientzia dauka nazioarteko lankidetzan, batzuetan atzerriratu gisa, Palestinako misioko arduradun eta ekialde ertaineko talde koordinatzaile gisa, eta balio estrategiko handiko mugaz gaindiko proiektuak zuzentzen ditu berak. Eskarmentu handia dauka komunitate antolaketan eta politika publikoak batera sortzeko prozesuetan eta ekonomia sozial eta solidarioaren eta sektore publikoko berrikuntzaren arloan espezializatu du bere jarduera. Hau da zure momentua, Georgia Jose, zuena da hitza. Buenas tardes a todas y todos. Arratsaldeon denoi. Eta eskerrik asko, ona gonbidatzeagatik, oso ekintza interesgarria da. Oso interesgarria izan da goizeko saioa aukera eman baitigu zenbait erakunde erakusteko guk lantzen dugun arlo horretan bertan. Baita beste arloetakoak ere interesgarria litzatekeena haiekin batera lan egitea. Asamblea de Cooperación por la Paz gobernuzkanpeko erakundeko kide gara eta lan egiten dugu demokrazia sustatzeko eta giza eskubideak eta berdintasuna sustatzeko gizakion artean. Ez bakarrik Espainiar estatuan, baita beste zenbait herrialdetan ere nazioartean. Baina gaur, onatorri gara, zuekin partekatzeko ikasketa bidaia bat. Ingurumen politiken koproduziorako eta baita gizarteratzeko proiektuetarako ere. Meta proiektutik abiatuta landu dugu hori guztia, kooperazio proiektu bat da eta finantzazioa lortzen du Europatik. NICBC Mediterraneo programatik alegia. Ikusten duzuen bezala, programa hori handiagoa den beste programa batean kokatzen da, Interreg proiektu batean, Europar Batasuneko zenbait herrialdekin elkarlanean egiten da hori, estatukideen arteko elkarlanetik dator,
batez ere, eskubide sozialetan zentratzen dena. Eta eskubide horiek eraman nahi dira lan duin bat lortzeko arlora edo gizarteratzera. Programa hori, ikusten duzuen bezala, programa horrek 2.209 milioiko aurrekontua dauka, eta finantzatzen ari da 70 kooperazio proiektu Mediterraneo hegoaldeko eta iparraldeko proiektuak dira hoiek. Horrek esan nahi du, bestelako herrialdek ere parte hartzen dutela, naiz eta Europar Batasuneko kide izan ez. Bueno, hemen ikusten dituzue gure gaiak eta gure lehentasunak, programak finantzatzen dituenak. Oraingoz 4 ardatz ditu gure programak, horietako bate ekintzailetzara dago bideratuta, bestea berrikuntzan eta ikerkuntzan zentratzen da, gero gizarteratzean, inklusioan ere badago ardatz bat, hor kokatzen da gurea hain zuzen ere, eta beste bat ingurumenean zentratzen da. Baina badira bestelakoak ere zeharkakoak direnak, bestelako gaiak ukitzen dituztenak, 2 edo 3 ardatzetako gaiak ukitzen dituztenak. Gure proiektuan 9 elkartek edo erakundek parte hartzen dute Mediterraneoko 6 herrialdeetakoak, Portugal, Espainia, Tunisia, Jordania, Palestina eta Grezia. Eta 9 erakundeen laguntza ere badugu, erakunde publikoen laguntza, ministerioak, edo mugaz gaindiko erakundeak, baina edozein kasutan erakunde publiko estrategikoak dira ekonomia soziale eta solidarioa sustatzen dutenak, baita gizarte berrikuntza. Ere, hemen daukazue proiektuan parte hartzen duten erakundeen izena, gu liderrak gea, eta guri dagokigu proiektuan ejekuzioa koordinatzea herrialde horietan guztietan. Eta guk daukagu, hain zuzen ere, sinatuta akordioa, dirua edo finantzazioa ematen digunarekin, eta Espainiako eta beste herrialdetako atxikitako erakundeen izenak ikusi dituzue. Aurrekontua nahiko handia da, eta guk kudeatzen dugu aurrekontu hori, 3,4 milioi euro ditu guztira, eta ia 3 milioi datoz Europar Batasunetik eta gainerakoa parte hartzaileek finantzatzen dute. Erakundeen baliabide propioak erabiltzen dira, beste portzentaia horretan 13,5. Meta honek 3 zutabe ditu, 3 zutabe nagusi ditu bere jardunean. Lehenbizikoa, gehien interesatzen zaiguna, formakuntza, prestakuntza eta gaitasunak garatzea da ekonomia sozialaren ikuspegitik, eta agintari publikoetatik abiatuta egin beharreko lana da hori elkarlanean eta batera aurrera eramateko zenbait ekimen, zenbait politika publiko, pobreziaren kontrako borrokan, gizarteratzean, eta ingurumenaren jasangarritasunean. Horrekin batera,
gure proiektuak badu beste alderdi bat oso garrantzitsuena dana, esperimentazio soziala da. Eta hor, aurkitzen ditugu erronka nagusiak. Gainera, interesgarriena hauxe da, ze laguntza bat dauka ikerkuntza talde baten emaitzak aplikatzen baitia. Nolabaiteko jarraipen eta ebaluazio metodologia bat sortzen du, garatzen du talde horrek, ikerkuntza talde horrek. Eta oso interesgarria da, izan ere esperimentazio sozial horren bitartez, eta jarraipen lan horren ondorioz, ebaluazioaren ondorioz, guk sortu nahi duguna da, gomendio batzuk edota oztopoak antzeman nahi ditugu, identifikatu nahi ditugu, guk egiten digun ekintza hoiekin. Zertarako, gero eztabaida bat sortzeko, elkarrizketa politiko bat, marko erregulatzailea hobetze aldera. Horrek ahalbidetuko baitu esperimentazioa. Ekintza eta ekimen hoiei dagokionez, beti ere koprodukzioaren esparruan. Hala, gure helburuetako nagusietako bat da tresnak sortzea, transizio bidezko bat lortzeko Mediterraneoaren gune horretarako. Eta baita ere aliantzak sortzea bestelako erakundeekin, bestelako proiektuekin jada arlo berean lanean dihardutenekin. Zenbait talde, zenbait pertsona dira onura jaso nahi dituztenak, ez bakarrik agintari publikoak, edo ekonomia sozial solidarioko eragileak, baita herritarrak ere, edo tokiko komunitateak, parte hartze gehiago izan nahi dutenak diseinuaren ikuspegitik, politika publikoak eta sozialak diseinatzerakoan, beraiek helburu dituztenak, jakina. Hemen emaitza batzuk ekarri ditugu, guk lortzea espero dugun emaitzak. Eta hau aipatzen dut ze oraingoz lehen ardatza, lehen zutabea garatu dugu, formakuntzari, prestakuntzari dagokiona. Hemen kapazitazio eta zerbitzu plana deitu diogu, zutabe horri, baina denboran zehar ekintza hauek guztiak betetzea eta egitea espero dugu. Behin pandemia hau gainditu ondoren edo gutxienez kontrolatuago dagoen honetan, izan ere orain arte ekintza asko atzeratu egin baitira aurrez aurrekoak izatea nahi genuelako. Elkar eragin bat egotea nahi genuen, beste bazkideekiko. Eta emaitza garrantzitsu bat dago, inbertsio handia eskatu diguna, eta hori da plataforma bat formakuntzan lan egiten duena, koprodukzioaren inguruan lehen aipatu dudan bezala. Hor, ezagutza partekatzen dugu, gure esperientzia, gure eskormentua ere bai, baina ez bakarrik gure artean, baita bestelako erakundeekin eta elkarteekin ere. Herritarrekin, alegia, informazio horretarako sarbidea lortu nahi duten herritarrekin. Zer da Medtown proiektua? Zer da guk sustatu nahi duguna? Horretarako Joseri utziko diote hitz egiten, berak inspiratu baitzuen proiektua. Buenas tardes a todas y a todos. Arratsalde on guztioi.
proiektu hau abian jarri genuenean, lortu nahi genuena zen, erakunde soziala garen aldetik, ulertu nahi genuen zergatik eskuartze sozialean egiten ari ginen lan horrek guztiak alako galgak, alako oztopoak aurkitzen zituen, ez? Horrek oso zaila egiten baitzuen zerbitzu batzuk, zerbitzu publikoak eta politika publikoak eskaintzeko orduan zailtasuna sortzen zituztenak. Azkenean, gizarte zibileko erakundeak dituen aukerak, kudeaketaren ikuspegitik, arduraz jokatzeko, politika soziale dagokienez eta bar, zeuzkaten aukerak esan bezala oso mediatizatuta zeudela. Administrazio badituelako zenbait tradizio eta hori legerian ikusten da. Orduan, administrazioak edo kudeak eta zentralizatu egiten du politika sozialei dagokienez eta nolabaiteko tarte oso txikia uzten dio herritarren parte hartzeari. Herritarren parte hartzearen logika horrek ziurrenik ezin die erantzun herritarren aurreikuspenei edo esperantzei, berari daukion gaietan. Eta bazegon hor beste eredu bat, bide egiten ari zena, merkatura kanporatzea, ezta? Kudeak eta tresna hoiek. Eta orduan, hortik abiatuta, errealitatea oso vertikala zela ikusi genuen, non herritarra bere banakotasunean edo arreta jartzen zaio eta bezero moduan ikusten da. Kontuan izan gabe zelako gaitasunak, eskarmentua eta bar dauzkan. Eta parte hartzen markoa zabalagoa balitz, herritar hoiek ekarpenak egiteko aukera izango lukete. Azken batean, eta realitatea aztertu ondoren, oso zatikatua, oso ezberdina, Mediterraneoaren esparru horretan, ikusi genuen antzekotasunak ere egon bat zeudela. Administrazio publiko ahulduak ikusi genituen, zilegitasun kapitala handia galdu dutenak, eta gainera tokiko mailan eskumen oso mugatuak dituztenak, eta baliabide gutxi dituztenak kalitatezko politikak aurrera eramateko. Testuinguru zabalagoari begira jarri ginen, eta jakina izan genuen bestelako eredua ote zeuden, ez? Logika vertikal horretik harago. Logika horizontalago batean kokatuta. Horrek biderkatu egingo bai zituen eraginak jarduera publikoari dagokionez, herritarren gaitasunak bere egingo zituelako. Europan, Kanadan, iparraldeko herrialdetan ikusi genuen hor bai, bazirela bestelako bidea, koprodukzioaren zen horietako bat, ez? Politika sozialen koprodukzioa. Eta zer da koprodukzioa? Marko egokia sortzea, nun herritarrek parte hartu ahal izango duten politika publiko baten implementazioaren fase guztietan parte hartuko dutenak. Eta orduan jakina izan genuen, nolabait, ze aukera zeuden hor, Mediterraneoaren testuinguru horretan, horrelako bide bat egiteko. Horrelako eredu batek bidea egin zuen, ez? Zentralizaziotik edo externalizaziotik ihes egingo zutenak. Hildorretan oso argi geneukana zen, gure eskarmentutik abiatuta, tokiko proiektuetatik, eta hegoaldeko beste herrialdeen esperientziatik abiatuta, guk bagenekien herritarrak antolatzen dutenean, esperientzia oso interesgarriak ekartzen dituztela, baina publikoarekin zerikusi gutxia daukatenak. Gaur goizean, horrelako saio oso interesgarri batean parte hartu dugu, eta hor, esperientzia ezberdinen berri jaso dugu, ez? Hortu soziala, baretze sozialak, edo, ez dakit, moneta ezberdinak, ez? Nork bere burua antolatzeko aukerak ematen dituztenak, eta bestelako norabideetan abiatzeko aukerak ematen dute, produkzioa, parte hartzea, eta bestelako
moduetan antolatzeko bidea ematen dutenak. Eta orduan koprodukzio eredu hori ikusi nahi genuen noraino joan ziteken beste fase batera, beste etapa batera, non administrazioaren ekintzak bestelako ezaugarriak hartuko zituen, alegia berrikuntzan abiatuko zen, politika sozial jakin batetik beste arlo batera pasatzeko, ze politika sozial horiek oso ekarpen txiki egiten dute gizakien eskubidei dagokienez. Eta horren ordez, benetako aldaketak ekarriko zituztenak demokrazioaren arloan eta giza eskubidenen. Benetan oso interesgarria izan da David Boy entzutea, bere parte hartzean, ze politika sozialei buruz hitz egiten dugunean, eta horiek askotan udalerri mailako programak ekartzen dituzte, edo eskualdekoak, argi dago hor esku hartzeak auzo pobre eta zari garela, edo gizatalde zaurgarri eta zari garela, aldirietako auzo pobretaz, ez dakit Tunisian edo Jordanian, baita Espainiako zenbait lekutan ere, kasu askotan ikusten dugu ingurumena horre ere kaltetuago egoten dela. Alde guztietatik erreparatuta ere. Beraz, gure hausnarketa baldin bada, nola eraman ingurumenaren inguruko lan hori arlo zabalago batera, ikusi behar dugu zenbateraino gizarte parte hartzeak edo lagundu dezaken. Hau guztia oso abstraktua izan daiteke, baino badu honek alderdi praktiko bat ere. Gure indargunei dagokienez, esperientzia pilotoak daude, eta aliantza bat sortu dugu 9 erakunde edo elkarte hoiekin, Europa mailan, eta erabaki dugu 6 proiektu, 6 ekintza demostratibo deitzen diegu guk, horrelako jardunbide egokiak azalduko dituztenak politika sozialei dagokienez. Politika sozialak aipatzen ditugunean oso modu zabalean hartzen ditugu, eta enaiz xehetasunetan sartuko, ekintza zehatzoi dagokienez, baina horietakoren bate aipatuko dut. Palestinaren kasuan adibidez. 2 bazkide ditugu, erabaki dutenak modu sakonean hiri hondakinak kudeatzea. Oso defizitarioak dira gehienetan, eta bereziki Palestina bezalako leku batean, non Israelek militarki mendean hartzen dituen, eta beste zenbat gaietaz gain, hiri hondakinak ere, hortan sartzen dira, eta orduan egiten dituzte hondakin horiek, erabateko edo etengabeko konbustio prozesu batean, eta horrek jakina eragina handia dauka osasun publikoan eta bizi baldintzetan. Kasu horretan, ekonomia sozial eta solidarioko eragileekin elkarlanean eredu jakin bat jarri dugu abian. Eta hor egin duguna da, hondakin horiek banatu, eta jatorrizko banaketa horren ondoren mikroordainketa batzuk planteatu ditugu, familiei egindako mikroordainketa batzuk, eta tokiko administrazioarekin elkarlanean, eta udalerriko kooperatibekin, eta bar, hondakin horiek prozesatzeko lana egingo dugu. Lehen, hondakin hori besterik gabe galdu egiten zen, baina hortik etorriko da diru iturri bat, eta ondorioz defizitarioa zen politika horrek, esan bezala, etekinak ekarriko ditu, baliabideak sortuko ditu,
eta garai batean bat ere gustura etzegoen bezero hori, orain modu aktiboan implikatuko da hondakinak prozesatzeko garaian. Beste bi aipatu nahi nituzke, hoietako bat Sevillan gertatzen ari da, bertako edo Europako auzo pobrenetako batean horrelako 3-4 baditu Sevillak, ez da hori handia, baina hori gertatzen da Sevillan, Europako auzo pobretako batzuk bertan daude, eta hor lanean hasi dira tokiko txanpon bat garatzeko, zertarako eta ordainketak txanpon horrekin egiteko leku jakin horretan, eta horren bitartez harreman sozial eta ekonomikoak dinamizatzea litzateke helburua, bertako edo tokiko konsumoa sustatzeko, merkataritza, tokiko merkataritzari onura bate ekartzeko. Eta hori lantzen ari gara bertako auzoko elkarteekin, merkatariekin eta administrazio publikoekin ere bai. Vale. Egin dugun azterlan batean, antzeko proiektu batean, Santa Coloma de Ramanetzen, hor ere lan egiten dugu. Eta haien laguntzak egiten dugun auditoria txikian, gastu publikoan, konturatu gara. Bideratu egiten zela modu jakin batean, eta gastua 180an etzen gauzatzen tokiko eskari ekonomikoan baizik, eta gastu hori laguntza sozial batetik zetorrena azkenean zerbitzu sozialen erabiltzaileak erabiltzen zuen supermerkatu kate handi batean adibidez, eta zero inpaktua uzten zuela tokiko lurraldean berreskuratze bat egoteko edo suspertze bat egoteko. Beraz, eragile desberdinek kolaboratzea, gastu publiko hori birkokatu egiten da tokiko ekonomian, eta are garrantzitsuago, birzirkulatu egiten du, eta horrela, laguntza sozialeko euro bakoitza bihur daiteke, gure azterlanen arabera, 11-15 euro transakzioak egiteko lurralde horren barruan. Formula hori, innovazio sozialaren formula hori, administrazio publikoak bultzatua eta baita ere ekonomia sozial eta solidarioaren eragileak bultzatuta lurraldean bertan, eta baita ere ekonomia berak ikimin hori bultzatzen duena. Beste adibide bat aurkeztu nahi dizuet xeago, horretarako bideo txiki bat daukat portugesez, baina Iberian gaudenez, gai izan barko genuke ulertzeko. Zerikusia du mintegi honen gaiarekin. Zerikusia du baso jangarri bat egitearekin. Auzo oso zaurgarri batean, txiro batean, Lisboa, barruan, Portugalko hiriburuan. Eta auzo hau kanpolider da, eta elkarte mordoxka bat, barrutiko udaletxearen laguntzaz, ez da hemengo irudi berbera, baina antzekoa. Eta han, auzo horretan lanean ari dira, ez leku bat edo orube utzitako bat eraldatzeko. Orube hori auzune oso txiro batetik oso hurbil dago, eta orube horretan udal zerbitzuek ezin zuten egoera onean mantendu, beraiek zituzten baliabidekin, eta bizikidetza leku bat bihurtu dute, ikaskuntza eremu bat, aniztasuna bultzatzen duen leku bat produktuetan, dieta hobetzeko, auzokoen dieta hobetzeko helburuarekin, eta baita ere jarduera bat, ekonomikoa ez bada bintzat, parte hartzea inklusioa bultzatzeko. Eta horri esker, adineko pertsonak, beren apartamentutik errexatera ezin daitekenak, parte hartzen dute,
bildutako fruta marmelada bihurtuz edo pastelak eginez. Eta ekimen hau bereziki oso maitatua da proiektuaren aldetik arreta oso berezia handia erakartzen ari da. Eta seguruenez da guk orain arte aurkeztu dezakegun kasurik arrakastatsuena. Arazo sozial eta ingurumenezko bati aurre egiteko orduan. Eta koprodukzio eredu jakin batekin han egin dena eta horri esker sakon aldatu daiteke pertsona horien harremana beren ingurunearekin. Sebilaz ere hitz egin dut, ez nahi sartuko gehiagin gai horretan, eta jarri nahi dizuet bideo txiki hori teknologia ikusten baldin badit. Kanpo lideri buruzko bideoa. E ele ainda, maioritariamente é reconhecer o terreno, é perceber o que é que se faz aqui, para eventualmente depois também termos me gustaría atividades un poquito, culturais unos breves aqui e minutos, vivermos ¿no? mais Explicar qué es lo que son las espaços. BPA. Las BPA, ahí dice, ¿qué son las BPA? Las buenas prácticas agropecuarias se refieren al conjunto de principios, normas y recomendaciones técnicas tendientes a reducir los riesgos físicos, químicos y biológicos en la producción, procesamiento, almacenamiento y transporte de productos agropecuarios para asegurar la inocuidad del producto, la protección del ambiente y del personal que trabaja en la explotación, buscando un desarrollo sostenible. Esto que estoy explicando es muy para la provincia. Nada que ver con el del vídeo. Du zer ikusirik bideoarekin, bi audio hasten ari dira. Campoli. E as outras são garrafas de vinho, garrafas... Nós vamos juntar-vos por grupos, mas a ideia é vocês trocarem opiniões. E hoje é pouquinho tempo, mas é só para abrir assim um apetite das coisas que vamos fazendo aqui. E obrigada por terem vindo. Olha, o Belito anda aqui, mas acorda a gente logo de manhã. No início não sabia que isto existia. Depois comecei a ver pessoas a virem cá às quintas. Então eu e a mãe viemos cá ver o que era. E desde aí comecei a cortar, ou semear, ou regar. Depois fiz boquetes, estou a gostar muito. Estes buquês têm sido assim, já assim, um símbolo daqui da agrofloresta, porque a Isaura, grande impulsionadora, e algumas das outras crianças que vêm cá e que fazem os buquês e que vão entregar aos vizinhos, distribuem. A agrofloresta é um espaço que se pretende que seja para as pessoas. É feito com as pessoas e para que toda a gente possa usufruir dele. Daí organizarmos aqui cursos, organizarmos encontros, as pessoas podem vir aprender, podem vir conviver e acabar por perceber que os espaços verdes podem ter um interesse muito maior do que ser apenas um relevado sem vida. Aqui produzimos comida e produzimos relações entre os vizinhos. Maioritariamente é reconhecer o terreno, é perceber o que é que se faz aqui, para eventualmente depois também termos atividades com os coteiros aqui e vivermos mais um pouco os espaços que a Junta tem para oferecer. Temos aprendido não só a parte da plantação, como é que funcionam os ecossistemas entre cada uma das plantas, como é que funciona digamos, uma floresta autossustentável, como é que nós podemos estabelecer algumas pontes entre a agrofloresta e a comunidade à volta, a comunidade escolar. É espetacular, bem, desde o início de todo o projeto. O que tiramos destes dias é que, de facto, as pessoas estão muito disponíveis para trabalhar em conjunto.
estão muito disponíveis para estabelecer pontos. Ficaram muito surpreendidas com esta metodologia de trabalho de abertura e de fazer com, em vez de ser fazer para. E eu acho que nós vamos ganhar alguma capacidade de impacto no território a longo prazo, se continuarmos esta boa relação, quer com alguns dos elementos internos da Junta de Freguesia, quer com estas várias pontes, com as ONGs, com a escola, com a comunidade, com o grupo comunitário. Acho que toda a gente está mais consciente do que pode fazer e isso acho que vai impactar a longo prazo. Bueno, creo que se entendía. Bueno, uste dut ulertzen zela desente ondo ez, irudiarekin gainera errex ulertzen zen. Zein zen proiektuaren zeintzuk ziren ondik norakoak. 6 ekimen daude guztira, proiektuaren barruan berritzaileak dira. Aurkezpenean, errelatorearen aurkezpenean 100 proiektu, milaka ekimen oso baliotsu ez hitz egin du. Jardunbidekokien adibide finak direnak eta aztertzea merezi dutenak edo erreplikatzea, eredu horiek erreplikatzea edo eskalatzea beste testuinguru batera eta aukera bat izan daiteke aldaketa horiek eragiteko eta horrek lagundu dezake aurrera egiten jasangarritasunaren bidean. Baina hasierako tesira itzuliko naiz. Zailtasun handiak aurkitzen ditugu ekimen hauek aurrera eramateko, administrazio publiko bat egon daiteke oso konprometituta, baina beste batzuk ez. Eta muga horiek hain zuzen ere aztertzen ari gara proiektuan. Eta horrela eraldatu nahi ditugu edo eztabaida sortu nahi dugu eliminatzeko. Limiteak edo mugak badira lotuta daude eragile batzuekin, batzuk legeria, indarran dagoen legeriarekin lotuta daude. Hau da, ze aukera dauden eredu horiek aurrera emateko, entitate bat nola harremandu daitekeen erakunde publiko batekin, kolaborazio irudia bertan bera utzita dago alde batetik, eta hori muga oso handia da. Gero badira beste arrisku batzu, formula berriak sartzea administrazioaren aldetik, askotan erantzun da, izaten da, txosten juridikoa daudelako tartean. Eta arauaren interpretazioa batzuetan zurrunegia da, eta horregatik lankidetza formulatzu batzuk ezin dira aurrera eraman. Beste erronka batzuk izan daitezke, txoin, aurkezpenera itzuliko naiz. Beste batzuetan zer ikusia du ikaskuntza kolektiboan sakondu beharrarekin eta lan horretan aurrera egin dugu proiektuaren hastapenetan. Hau da, ekonomia sozial eta solidarioa azken batean eragile mordoz osatuta dago, erakunde asko osatzen dute. Kooperatibak izan daitezke, enpresa txikiak, elkarteak, GKEak, eta denak batera beste harreman mota bat sortu nahi dute. Gizartearen barruan beste harreman ekonomiko batzuk giza beharrei erantzuteko nahi horretan, kapitalaren beharren eta merkaten beharren gainetik. Esparru horretan martxan jarri genuen estrategia ambizioso bat prestakuntza arloan eta zuen esku daukazue, erregistratzen baldin bazarete parte hartzaile gixan ikaskuntza komunitatean, Metaun proiektuan, gero xago ikusi ditugu xehetasunak. Eta tailer batekin hasi zen, nazioarteko tailer bat, prestatzaileentzat, martxan jarri genuen, 2020ko urrian zoritxarrez, online formatuan, eta etzen guk espero genuena, edo amestu genuena bere garaian, baina horri esker, 6 herrialde hauetako adituak, erakundeekin lotura zutenak, kolaboratzaileak zirenak, prestatu ahal izan ziren abian jartzeko prestakuntza prozesuak beti ere politika sozialak sortzeko.
proiektuaren diseinorako erabili genuen mito baten iruditeria Fenizioen mitoa, hegazti Fenixarena. Hegazti txori zoragarria beti errekoan bizi zena, zebre bizitza zikloaren amaieran iristen zaren bakoitzean erre egiten zen eta bere erra hautsetatik sortzen zen suzko hegazti bat, hori da mitoa, suzko hegaztia. Eta hori da prestakuntza prozesua inspiratzen duten ikurrak. Eta gure prestatzaile sareak Transition Movement izeneko talde bateko kide dira, eta 5 urratsetako prestakuntza bat proposatu zuten, eta gogorak hartzen zuena hegazti Fenixaren bizitza zikloa. Errautsak aztertzean gogo eta egiten zen noraino iritsi ginen proiektuan zeintzuk ziren mugak, planetaren mugak, ze erronka zeuden bizitzaren sostengarritasunerako planetan, eta ze harreman dauden giza jardueraren artean, eta hartzen gaituen ingurune naturalaren artean prozesu horri esker, kontzeptuak sartu genituen, praktika sozialean ez daudenak hain sustraituak, konbentzio sozialen barruan, edo presente ez daudenak, beste arlo instituzionaletan sartuagoak daudenak, edo ekologismoan zate baterako. Tailerraren bigarren zatia koprodukzioarekin zuen zerikusia. Produkzioa esparru posible bada gizarte demokratikoetan, eta horretan aurre egin behar dugu, parte hartze klasikoa gainditu egin behar dugu. Eredu hori gainditu, baina oso desberdina da bidez Jordanian esate baterako ez daude erakunde demokratikorik gaur egun, edo Tunisian esate baterako. Tunisia da Errepublika Demokratiko bakarra Mediterraneo hegoaldean. Beraz, batera lan egiten dugu sakon ulertzeko kontzeptu hau eta jakiteko zein den bere aplikazio ibilbidea espazio bakoitzean. Sorpresa izan zen, ze lankidetza gertatu ziren erakundeen artean eta herritarren artean, eta horiek egon badaude batzuetan zaharkituta dauden sistemetan, beste sistema aurreratuago batzuetan, baina soluzio hauek zabaltzeko edo bultzatzeko modua balio demokratikoak sakontzeko aukera hori hortxe zegoen. Hirugarren ardatzak zerikusia zuen gu erakunde gisa birpentsatzeko aukerarekin. Ekonomia sozial eta solidarioan parte hartzen duguno mugimendu gisa, hau da ez gara GKE nasketa bat, erakunde sozial nasketa bat mota desberdinetakoak baizik eta gure helburuen arabera, edo gure eragiteko borondateren arabera modu egituratuan bai harreman sozialetan, ekonomikoetan, ikuspegi, jasangarritasun ikuspegi batetik eta demokrazia ekonomikoan oinarrituz, koka gintezken mugimendu nazioarteko batean ekonomia sozial eta solidarioaren barruan. Eta hortik aurrera egoak zabaldu eta sakon pentsatu, zeintzuk diren estrategia egokienak parte hartze prozesuak eraikitzeko gizartean arrakasta dutenak eta masa kritiko bat sortuko dutenak. Nolabait frogatu ahal izateko guk indarrez defenditzen dugun hori, aldaketa sistemikoak sartu behar direla politika publikoak eraikitzeko moduan eta ondorioz esperientzia arrakastak izateko. Eta zentzu horretan, azken saio bat eskaini genion, xe aztertzeari, esperientzia sorta bat, ugari bat, eginkizun funtsezkoa zutenak testu inguru bakoitzean. Eta horrela, identifikatu izateko genituen zentzuk ziren jardunbide egokienak, estrategia onenak, horrela 6 ekintza demostratibo hauek martxan jartzean, pilotu hauek jartzean, berme honenak izan genitzan, arrakasta lortzeko. Hau izan zen Fenixaren hegaldia eta prestakuntza horri esker, nolabait errepikatzen ari da 6 herrialdetan. Eta esku hartzen dugunak
prestakuntzaren erreplikak proiektu demonstratibo hauen barruan gertatzen dira. Eta aktiboki sartuta dagoen jendea proiektuetan, eraldaketan, proiektu ekosozialetan edo auzoetan, prestakuntzetako goeta partekatuko prozesutan parte hartzen ari dira. Eta, jadanik egin dira tailerrak Espainian, Portugalen, Grezian eta Jordanian, eta tailer horien emaitza izan da gida metodologiko bat atera dugula, eraldaketa ekosozialaren proiektuak egiteko eta politika publikoen koprodukziorako, zuen esku dago. Eta eskuragarri duzue ikaskuntza komunitatean barruan, Medtown barruan. Erregistratu, noski, eta bat egin espazio horretan, solasaldi eta parte hartze lan horretan, eta hor aurkituko dituzue baliabide didaktikoak eta zuenak egin. Hori zen guztia, uste dut, behar badak egitz egin dut, baina tira, bai. Zazpiak dira puntu-puntuan, eta orain hasten dira galderak. Ez dugu esan, baina ez dakit nahi duzuen hemen gelditzea, edo, hemen geldituko naiz, bale. Galderarik egin nahi duzue publikotik, bai? Bai, hurbilduko dizuegu mikrofonoa. Eskerrik asko zuen esku hartzeagatik. Zelantza pare bat sortu zait, behar bada oso zabalak dira, erantzuten badia zue, oso ondo. Eta planteatu dituzuen esperientziak oso bestelakoak dira. Bai geografikoki, bai sozialki ere bai. Eta uste du kasuistika ere oso zabala izango dela, baina jakin nahi nuke, batez ere Lisboan eta Sevillan, horietan, jakin nahi nuke nolakoa izan den kontaktu hartzearen prozesua eta baita ere, proiektuei jadanik aldez aurretik zeuden, ekimendu sozial aurretikoak ziren, edo bazegoen ekintzailetzarik aurretik, aktivismorik, edo behar identifikazio hutsa izan da, ezakit, nola izan da kontaktu hartze hori. Eta gutxi gora bera ulertu du nexo antzeko badela, lotura antzeko badela administrazioen artean eta proiektuen artean. Eta jakin nahi nuke ea erretizentziak arkitu dituzuen, mugimendu sozial aldez aurrekoetan, ze nik batzuetan ezagutzen ditudan ekimenak ere aipatzen ditut, hau da batzuetan, hor bat genderkeria bat instituzionalizatze artean eta horrek ekarri dezakenaren artean. Una pregunta muy amplia, ya lo siento. Fantástica y muy pertinente. Bai, oso galdera zabala da, bai. Bai, baina oso pertinentea. Bueno, la primera parte es una combinación de azar y... Egia esan, erabakien eta ausaz jokatzearen arteko zalantza. Europar proiektu hauek, finantzaketa handia dutenak, eraiki egiten dira epe laburrean biltzen dituzun piezekin eratzen dira. Desarroitik dauden harremanen gainean eraikitzen dira noski. Lo cierto es que... Proiektua ekimenak babesteko sortu zen. Sortzen ari ziren ekimenak babesteko. Eta erakunde desberdinen artean aurrera eramaten zituztenak, eta adibidez kanpolideren kasua, genekien kanpoliden txanpon bat zutela, tokiko txanpon bat sortu zutela, eta bultzatu egiten zuena birziklatzea. Eta nolabait ekimen bat zuten erakunde publikoen lotuta, baina harrera ona izan zuen ere auzoan. Palestinaren kasuan, zerikusia handiagoa du ibilbide historiko batekin, klasikoagoa izan zen, eta aldez aurreko urteetan beste gai batzuetan ere ibili ziren lanean, beraz presentzia eta zilegitasun handiarekin udalerri txikietan tokiko mailan batez ere, eta Sevillan batez ere
bakearen aldeko kooperazioan lan egiten zuten pertsona batzu, auzoko ekintzailtza egiten zuten, auzo jakin batean, ez honetan nahi zuzen, Sevilla erdialdeagoan dagoen auzo batean, Sevillako alde zarrean, eta Pumaren txanpon soziala zen. Oinarrian txanpon soziala unibertso bada bere baitan, eta guk zeharka sartu dugu proiektuan, baina Sevillan badago txanpon bat, auzo mailan, eta gentrifikazioak erasotu duen auzo batean prozesu hori bizidun auzo horretan, eta elkarteek auzo horretan txanpon hori sortu zuten auzokoen arteko loturak bultzatzeko eta harremanak auzokoen artean. Eta talde honek administrazio publiko ez gain, azkenean salaketa bat egiten zutenak auzoa bertan bera utzia zegoelako, eragile ekonomikoen esku utzi zutelako. Eta udaletxeari proposatu zion gogoratzeko berrikuntza honek ze erabilera potentziala zuen eta auzo testuinguru batean, auzo txiro baten testuinguruan jartzeko. Eta hau ez da proiektu bakarra izan, hasi iritsita ezarri, baizik eta auzo honetan hainbat erakundek eta elkarte aspaldidan daramagu lanean, adibidez talde feministak, emakume elkarteak, auzoko ikastetxeak, eta nazioarteko GKE bat izateaz gainera auzoko elkartea ere bihurtu ginen, beraz zilegitze gakoie funtsezkoak dira. Bestela ez dago modurik apropiazio prozesuak aurrera eramateko, eta eragileen arteko elkartze hori, y esa tensión entre entidades que trabajan al margen de las administraciones. Administrazio publikoekin batera lan egiteak bere aldoiek ditu. Ezagutzen genituen egiazko utopia kasuak, talde txikiak, konsumitu produzitzen duten taldeena modu iraunkorrean. Muchos casos son reticentes. Eta erretizenteak direneak administrazioan eta arrazoia dute. Ze administrazioek harremana dutenak espazio hauekin oso mediatizatuta daude. Hain zuzen ere horregatik, proiektuaren enfasia da birpentsatzea nola izan daiteken harremanak. Eta 1000 arlotan. Oposizioak egiten duten presioa edo zen proiektu berritzailea sarratzeko, ilegala izatea ere iritsi ziteken. Hau da, epe laburreko kontuak, hauteskundeak ezartzen dituenak eta politikak ezartzen dituen epe laburreko eta azkar egiteko behar hori, eragina du proiektu hauetan kanpoliden behatzak gurutzatuta genituen, ze hauteskundeak zeuden. Eta tokiko hauteskundeak eta ez genekien, ea mantenduko genuen babes gogo bero hori, aterako zen administrazioak babestuko zuen gogo beroz proiektua edo ez. Eskerrik asko, beste galderaren YouTubeen galdetu dute. Eredu kurrikular bat erabili zen gaitze prozesu hauetarako proiektuaren barruan? Planteamendua urrun dago eragileen izaera beretik, prestakuntza prozesu formalagoetatik. Hau da, funtsean oinarritu ginen esperientzien transferentzian. Hau da, ikaskuntza komunitate hori sortzeko orduan. Hau da, giazko espazioa baina virtuala zen ere bai. Eta hor partekatu egiten ziren esperientziak, baliabideak eta prozesuaren dimentsio hori, ikaskuntza partekatuaren dimentsio hori nagusitu zen. Besteak beste, erakundeen profila, prestakuntza eman duten erakundeen profila, da praktikan jartzen duen jendearen profila. Hau da, batez ere, ezak mundu akademikoan daudena, baizik eta praktikarloan. Eta gainera, gauza oso garrantzitsu bat, guk
garatu egin dugu prestakuntza eduki bat, eta gero tokiko prestatzaile bakoitzak askatasuna zuen egokitzeko bere testuinguruan, bere arloan, eta ekintza frogatzailearen barruan, herrialde bakoitzaren eragina izango duen horretan. Eta prestakuntzan parte hartzeko prestakuntza irekita egoten da. Hasiera batean deialdi bat egiten da irekia, hautatu ahal izateko parte hartzaile batzuk zeko bideagatik ezin ditugu parte hartzaile asko izan. Baina zerbait egiten baldin bada online, parte hartzaile asko izan ditzakezu. Baina arazoa da prestakuntza oso interaktiboa dela, eta horregatik taldetan banatzeko eta dinamizatu ahal izateko alde hori guztiak, ezin dituzu 100 lagun izan prestakuntza bakar batean, baina parte hartu ezin duten lagunen kasuan, behin prestakuntza tokiko prestatzaileen bitartez bukatzen denean, gero eskuragarri dago plataformaren bitartez eta prestakuntza eduki horretan edozein pertsona sar daiteke. Eskerrik asko. Beste galdera bat YouTubetik datorrena. Nola du izena nazioarteko erakanduak prestakuntzarako bat egintzuna? Red de Transición du izena. Transizio sarea. Konforme, beste galderarik? Arreta eman dit espresio... de educar, de transmitir, de llegar... Adierazpen askatasuna ingurumenari lotuta. Horrek arreta eman dit. Nola lotzen dira giza eskubide horiek, ezta? Kanpo libreren adibidea behar badirazgarriena izango litzateke. Kanpo libre. Metaunek ere zeharkako inguru bat badu, parte hartzeko eskubidea, dago oinarrian, proiektuaren oinarrian, parte hartzeak kualifikatu nahi da, atzera utzi nahi dira zenbait eredu, erabat ezarkitu daudenak, parte hartze kontseiluak, erabat konsultiboak direnak, eta gainera, arlo askotan, administrazioen tresna moduan erabiltzen dinak, azkenean zilegitasuna lortzeko, pixka bat bezerokeria edo klientelismora eramango dituztenak eta eta ezain beste lan partekatua. Horrelako espazioak, horrelako guneak txertatzea, aldi berean bizikidetza inguruak direnak, hausnarketa partekaturako bidea ematen dunak eta kanpo lideren kasuan hori nabarmena da, ez da? Eta hor beste osagai bat txertatzen ari gara zertarako, adierazpen askatasun hori areagotzeko eta parte hartze politikoa ere jakina. Eskerrik asko. Badago bestelako galderarik? Azken galdera bat egingo nukenik. Zenolako joerak ikusten dituzue? Ze, kalean zabiltzate, ezta? Edo baratzean, edo proiektu asko bideratzen dituzue, 6 herrialdetan, 6 kulturaren erdian. Zeintzu dira joerak, norantz goaz? Badago parte hartzeko gogoa? Jendeak parte hartu nahi du? Gehiago parte hartu nahi du? Edo oraindik kosta egiten zaigu? Ez du gure burua hain protagonista ikusten, hain kosortzaile. Herrialde batzuetan borondate gehiago ikusten da, voluntarioak ikusten ditugu. Gure kasuan, Espainian, ikusten ari gara, ezagutza handia daukagula eredu zirkularretan, adibidez txanpon sozialak erabiltzerakoan, eta hori oso interesgarria da, beste herrialdetan ere, edo beste herrialdetarako. Palestinaren kasuan ikusten dugu hor gora egiten ari direla kooperatibak, emakume kooperatibak adibidez,
Eta mugimendu handia dagoela, sektore horretan, arlo horretan, naiz eta oraindik ez daukaten marko erregulatzaile bat ekonomia sozial solidarioari dagokionez. Jordanian gauza bera gertatzen da. Badirudi hor urrutiago daudela kontzeptu horietatik, eta askoz lan gehiago dago egiteko bertan. Tunisian berriz, eta baita Grezian ere, beraien erregulazio propioa daukate ekonomia sozial solidariori dagokionez, eta lan asko egiten da herrialde horietan, lan munduan txertatzari dagokionez, ekintzailetza sozialaren ikuspegitik. Bai, zerbait erantzi nahi nuke, zaila da, estropalazio ariketa bat egitea, ez testu inguru guztietarako baliagarri izango dena, baina badago horre osagai komun bat, gazte adibidez esnatzen ari da, baita mugimendu feminista ere, ekologistekin batera, esperantza gehien pizten duten osagaiak dira, hor badago heldutasun behar bat, hor kultura mediterraneoa dago oinarrian oso patriarkala dena, eta horrek zaildu egiten du gaztek parte hartze gunetara jotzea, erabakiak hartu izatea, ikusgarritasuna lortzea, eta zenbait kasutan izugarri zailtzen du hori guztia. Baina ikusten ditugu bestelako adibideak ere, arriskuak hartzen dituzten jendeak, modu librean bere burua adierazten dutenak, patriarkala duten, eredu patriarkala duten erakunde hoiei aurre egiten dietenak, eta hortik dator esperantza, hori azpimarratuko nik. Eta gazte horietako batzuek, teknologiak menderatzen dituzte, bestelako espazioak guneak, elkarguneak aurkitu dituzte edo bilatu dituzte gure bezalako proiektuetan, eta esperantza daukagu aliantza horiek estutzen joango garela, ikusi nahi dugulako baliagarri izan gaitezen gu ere, bai, amaitzeko ingurumenarekin daukagun loturari dagokionez, guretzat ekonomia sozial solidarioa sustatzean, garrantzi handia eta alternatiba bat eskaintzen dugu, ezinbestekoa dena, aurrean daukagun horri nolabait aurre egiteko, garapen maila handia bai, baina ingurumenean pentsatu gabe. Eta ekonomia sozial eta solidarioa oso lotuta dago eredu jasangarriagoekin, bidezko merkataritzarekin, bidezko prezioekin eta bar, eta hori lotuta dago osagai, ingurumenari lotutako osagaiekin eta baita osagai sozialekin ere. Eta hori oso garrantzitsua da transizio bidezkoago bat egin nahi baldin badugu orain artekoa baino Europar Batasunean, ez? Green Deal hor dago eta horren aurrean garrantzitsua da. Bai, bihar jai horrela ukiko dugu kofeminismoaz hitz egiteko etorriko da zuek ere hemen egongo zarete, bai, fenomeno oso ondo. Txalo bero bat.